Eta bederatzieun ta hogeita mairu orduan sortu da Jose Mari Mendiburu. 19 urtetan Kaliforniai buruz intantzio handiekin egiteko diru, ura izaten delakotz mundu honetan zero. Bera pentsaturik Francisco Ugalde, amazazpi urtetan sorlekotik alde, etzuela balio lanian aizea debalde, Kaliforni alderan egin nuen galde, horrai ongito girri hemen txegalde. Zuntzak adiskide nere galdia, uste deterraitea ikorai egia, nola iduritu zai Kalifornialdia, hause du guretako xarmanta tokia, diru egiteko nun dago bia. Ona izan daiteti diru egiteko, baina nik ez dute hemen naixelaketiko. Egi bat errango da jakinik egoteko, ni ez naizela etorri unerat betiko. Ideak bat utela maister joaiteko. Zakela pentsatu segindan joaitea, zagoren dako dezu handiegik kaltia, adinuntan deus ez da hemen egotia, gizona gazte delarik diru egitea, zartzian goxo izain de alfer egotia. Ego pentsatzen alfer egotiaz, bazikan hemen di laister joaiteaz, ez naiz ilusiatzen hemengo biziaz, asko horroitzen naiz sorleku maitiaz, urruiki asko badu turean otziaz. Zakela pentsatu horrelako gauzi, sorlekuko aferak alde bat utzire, gu hemen ederki laketua gauzi, ez dugu betzeik pentsatzen irabaztea baizi,
suerte aizanez geroz aberaz gaituko izi. Aberastu aintzinean badago besterik, gobeti egon behar asko tristerik. Ez dugu ezagutzen sekulan bestarik, araspen atua bizi naiz nise hurri. Gaztetan ez duguna pastiko gusturi. Denboran hainitz sofritzen duena, gero arpatiko du zartzian dena. Preziosoak zango dira gure uraiko lanak, altxatzen baditugu irabaziak dena. Kaliforniko ardi maitiok emanak. Ardi horien gati ni mendian nago, hazienda bainon askoz makurrago. Horien lagunak baituzte nik bakarrik nago, hau erran izen da nik irinenago. Zer poza arnezaken sorrekuan banago. Konpatzen daukaskide zulekuko biziak, hangau eta egun lanean ezin atxikik galtza. Gauz hori haditzian animua hartza, langutki eginik handiak esperantza. Legon idukitzeko eskuko behatza. Behatzak legon eta tristora bihotza, arras gutxi balioi kolako bizitza. Batian sobera berro bertzian otza, gauta egun bakari horien gauzalatza. Hola bizitzen dire otxo eta hartza. Zigaituk hotxotartzak baino, tranze honetan ez gaituk gertatuk egon daino. Solekua maitea ani zainduk oino, hartuko txe bat eta duan gaituk karraino. Gero arte Bakersfield los baños tasino. Thank you.
singote da ego noi etori tarti hortan pastu bihartzen baitiri jendek ez banin dute egingo irri naster egin naideike avionian jarri gusto ederria martxatzeko sari. Azken kontseilu hau serioa baita aditzak adiskide orainik eranta zeregin behar dezu segitan juanta falta dezu txapela baitere korbata amerikanuen dako ez duko liplanta. Zure kontxerru hori ez dutxine txiko sorreku maitiani ez duta antziko ez naizun eratorri denbora luzeko sorrekuan laister naute ikusiko korbata gabetarrik igual naiz biziko. Hamasei bertso batek besteari mana guziek despeditzen du hamazazpigarrena batek eta bestiak izan dugulanak zuzen esplikatzen alegrantzi eta pena aberazten garrenian antzikotuk denak aberazten garrenian antzikotuk denak.